Bai, Real Unionen aurka partidu ona jokatu genuen, aukerak izan genituen, baina gol aukerak ez genituen aprobetxatu eta azkenean ba, iru bat galdu genuen. Bai, bueno, lehenengo helburua ba, beko postuetatik alik eta gehien urruntzea da, eta hori lortuz gero, ba, alik eta goien egotea da, gure helburua. Etxean ondo jokatzen ari gara, puntuak lortzen ari gara, eta ba, hori da helburua, larun batean partida irabazi eta hiru puntuak lortu. Ba, partidu zaila, gogorra, beraiek goian daude eta ekipona dute, orduan zaila izango da, baina guk hiru puntuak lortuko ditugu.